Bai, ona, bai, egia da neurri batean eutsi egin diotela pixka bat erronkari eta egoerari, ezta? Bilduk izan duen emaitza eta izan dituen emaitzak ikusita, segurunik, mantentzearekin edo ustearekin, batez ere pixka referentzialak izan daitezkeen lekuetan, epatu nuke Berrizko kasua eta Durangokoa bera, neurri batean, hor zeolako pixkat borroka edo ilusioa alde batzuetatik, pentsatuz, akaso parekatuko zala Bildu edo Ezker Abertzalea eta EAJ, eta berri zen igual ere buelta emango zitzaiola, adibidez, nik horiek adibide bezala jarriko nituzke, hor eutsi egin dio, eta, klaro, ikusita besteetan ere eta zeintzuk izan diren emaitzak, igual beraientzako ere ez dira hain txarrak, ezta? Egia da beste plaza nolabait importanteak batez ere historikoki beraienak izan direlako galdu dituztela, eta Borrago Mañariko kasua, edo, hor badaude bestelako adibide batzuk, eta neurri batean PNV-ren kezka edo EAJ-ren kezka eskualdean ez da hauteskunde hauetan sortutako kezka bat. Aurreko hauteskundeetan eta batez ere ANV-ren azalpenarekin eta azalpen indartsu ura gogoratuz, nik uste orduan piztu zirela zenbait alarma EAJ-ren kasuan, ezta? Eta, esaten nuen bezala, Durangaldeak ere badu zentzu horretan berezitasun bat, ezta? Eta ez dela hauteskunde hauetan bakarrik gertatutako aurreko hauteskundeatik ere badatorrela, eta Bizkaiko beste eskualdeekin alderatuta, PNV-ren feudua ez dela jada, eta argi dago hemen borroka hegemonikoa Ezker Abertzalea edo soberanismoa eta EAJ-ren artean luzera dijoala, ezta? Ez dela oraingoan konpondu, baina segurunik etorkizunean ere lehia oso bizia eta oso gogorra izango dela. Jakin da, beste bi alderdi horiek, bai eta PSOek, bete dezaketela funtzio bat, baina funtzioa da, lagungarri, kasu batzuetan bat lagundu, bestea lagundu, normalean EAJ laguntza izango litzateke haien aukera, baina ez daukatera kapazitaterik eskualdean segurunik posizio hegemoniko bat hartzeko, eta horren hegemonian inguruko broka soberanismoa eta EAJ-ren artekoa dela. Batez ere, fenomeno gainera lehia hegemoniko horrek ere askotan ahuldu egiten ditulako 3., 4., 5. Aukerak edo posizioak, ezta? Arlarkasu edo Ezker Batua edo bestelako alderdiak, ezta? Hombre, nik uste hor dagoela beste gai oso interesgarria hemendik aurrera, plazaratuko dana eta da aliantzak eta nola bideratu, eta ze punturaino, exactamente, aliantza horiek ze punturaino izango diren orokorrak, eta orokorrean definitutako aliantza politika horrek ze punturaino isla izango duen eskualdetan edo herrietan. Nire ikuspegitik, eta jakinda batez ere, hauteskunde hauek lotuta daudela aldaketa politiko prozesu batekin, eta aldaketa politiko horretan ez dela bat ere interesgarria, komenigarria alderdi askorentzako frentismoa, mota batekoa edo bestelakoa, frentismo pixkat jarrerak hartzea, eta askatasunarekin ibiltzea beti komenigarriagoa dela horako aldaketa prozesutan, azken orduko aliantzak eta laguntzak eta apoioak eta kudeatzeko askatasuna behar dutela alderdiek. Aliantza politika hori nik uste neko malgua izango dela. Eta lekutik lekura, egunetik gunera aldatu egin daitekela. Egia da, badagola hor azpitik, korrontik, sakon bat Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, lotzen duen azpiko korronte bat, eta argi dago hor, Gipuzkoan saiatuko direla, eta Aldundia ez galtzen saiatuko direla Gipuzkoan, eta horrekin batera sartu Donostia, eta horrekin batera segurunik atzo Urkullu entzun da Hego Euskal Herriari begirako aliantza politikak bideratuko dituztela, Nafarroan dagoen egoera berezi hori ere agian sartu daiteke pakete berean, eta argi dago hor azpitik badola korronte bat, eta estrategia batzuk egon daitezkela. Baina gero herrietan eta beste eskualdeetan nik uste, askatasun gehiago izango dutela alderdiek kudeatzeko beraien aliantza politika. Orain, gero, ze punturaino, ez dakit, Aralarrek aldatuko duen orain arte, nolabait esan da Durangoko udalean jarraitu duen politika batez ere EAJ-rekin nolabait elkarlanean eta bideratuko duen
bildurantza edo plantean duzu behinista horretara, hori Aralar Riberari galdetu beharko litzaioke, baina ikusi depe labur ertainean ere Aralarrek ere hausnarketa bat egin behar du, da ikusi behar du soberanismo hortan daukala lekua, soberanismoaren definizio zabal, ireki, horizontal horretan daukala lekua, eta momentu honetan nik uste bere lana dela kudeatzea nola sartzen den plataforma zabal horretan, eta hori kudeatzeko modu bat izan daiteke ja, hasteko eta behin, zenbait herrietan, elkartasun edo elkarlan hortan sartzea eta aritzea, ezta? Bai, bada, hone, nik uste hortan, nik ez ezagutzen benetan Elorrion zein dan egoera momentu honetan, eta zein dan Pepek, bertako hango Pepek ze jarrera duen, zer nolako Pepe dan, ze, karo, horre ere, leku batetik bestera ere, askotan, hautatuaren perfilak ere, askotan erakusten du, nundi nora, jun daitezken akordioak eta bestelakoak. Nik ez dut uste, EAJak Elorrion bilduri alkatetzak kentzeko Peperen laguntza hartuko du nik, en fin, horrek izango lukeen kostea, seguru nik epe hartain edo laburrean handia izango litzateke, eta hortan, orain arte gutxi asko, onartu du, eta aurrera jo du udal horrek, eta bere lanak egin ditu arazo larriegirik gabe, eta konfliktu larriegirik gabe, eta nik uste berriz ere errepikatuko dutela ezker abertzaleko alkatetza hori, hori beti gaitu barko zaio Pepeko zer dioten, ez da?